Peñaolano kantolatuta, Abranolano mendi bizikleta trabesia egin dute Olarrain auzoko jaietan. Aurtengoa 30. edizioa izan da, eta 75 pertsona inguruk parte hartu dute. Parte hartzaileek 2 ibilbide izan dituzte aukeran, 32 kilometrotakoa 1200 metroko desnibelarekin eta 25 kilometrotakoa 900 metroko desnibelarekin. Aurten izango dugu gutxi gorabehera urteroko ibilbidea. Azkenengo orduan aldaketa txikin bat egin behar izan dugu eroita dauden zoitzengatik eta holako gozengatik, baina bestela printzipioz urteroko ibilbidea aurten lokatz gaixokin. Txieran Tolosan buelta bat ingo dugu, Gorriteaino jetxiko eta berriro zora bueltatu, eta hemendikan igoko gea Korteta nekazal turismora, eta handikan Muntxitxegiti barrena urkizura joko gea, handikan Lizardira jeisteko, berriro Kortetara bueltatu, eta Albizurraino joango gea. Gero handikan bidan ingurura igoko gea, berriro urkizura bueltatzeko, eta handikan ja azkenengo jetxiera auzoraino. Azkenen ikara geneuken euriakin, baina badirudi ateria aguantatuko dula, eta ebi pixka egite baldin baure, ura da ez azidoa, eta orduan aurrera.